hartz gaiztoa. Esnatzen denean, goseak dago. Eta zer da hartz gaiztoak gehiena izaten duena? Xagutxo bat, gordinik nahi izaten ditu. Bizirik! Baina hartza benetan ote da horren gaiztoa. Hau Celestin da, eta hau bere mundua, lurrazpiko mundua. Baina bakar-bakarrik sentitzen da bertan. Hau Ernest da. Hau bere mundua, lur gainekoa. Inork ez duela maite pentsatzen du. Bi mundu apartetan bizi dira. Xakua! Atera hortik bidea! Baina gaur dena doa aldatzera. Ze izen duzu? Ernest. Bani Celestin naiz. Denetan atsegina, bikaina, harribitxi bat. Ernest? Sartu duzuena? Zer egin du bat Celestinek? Hortza morratu bat sartu du gure artean. Ez dugu atxedenik hartuko? Ernest eta bere konplize Celestin aurkitu. Lasai, ez gaituzte inoiz aurkituko. Baina nola elkartuko dira ba hartza eta xagua? Xaguak behan eta hartzak goian, ez da? Bai, horrela izan da beti. Celestin, guazen hemen ikasi. Ernest eta Celestin,